Eta 8 handiko azken ofizioa osatzera, zatozte Joanes eta Peru. Joanes eta Peru. Txikitan, zuen begirale izandako bat salatu dute adin txikikoei sexu gehiegikeriak egiteagatik. Txikitan, zuen begirale izandako bat salatu dute adin txikikoei sexu gehiegikeriak egiteagatik. Hauxe duzue gaia, 3 bertso 8 nagusian osatzeko, Joanes hasita. Jada salatu egin dute eta hori beharko eskertu, baina egoera oraindik ere gehiago liteke okertu. Pentsatzen jarri eta burua iaia egin zait lertu, zerbaitengatik orain artean gauza askoen itun ulertu. Epaile batek egina dio begiraleari planto, txunditu egin hau honek erabat, baina zineztu beharko. Oroitzapenak etortzen zaizkit, sentitzen naiz horren txarto. Nirekin lo egiten zuen ark, jakin beldur nintzelako. Arekin pasan itun txikitan, pozik horren beste uda. Ta orain leno zuzena zena, nere buruan da duda. Gaurko honetan pasa egin du, begirale zenak muga. Pausu txiki bat bakarrik dago, kariñotik delitura. Kariñosoa zen bagurekin, maitagarria zeharo. Orainik dena ulertzen dut gaur, orain dena daukat klaro. Egiten zuen mimo guztiaz, itxuraz etzen arraro. Lehen eredu izan genuen, ta orain kartzelan dago. Gure artean gazte garaian, gauza asko ziren pasatu. Zer ongi eta zertzegon gaizki, argi ezin dut zehaztu. Pasatu zena eta pasadena, Peru guztiz nahi dut aztu.
naietan ere iragan, zoriontxua nahastu. Notizietan berri horixe, nola zitzaigun agertu. Enengoen ni olako zerbait, entzuteko behintzat gertu. Nire burua sentipenekin, bihotza zait ta lehertu. Aurrek bihotza zabaltzen dute, holan ezin da ezkertu.